hor zaude pultsu hartzen, eta kotxeak su hartzen duzu bertan zaudela. Orduan, bertara inguratu baino lehenago, babesteko prozesu honetan, normalean zer egiten da, kotxe guztia, bai, inguruan begiratu. Eta horrela ere, zer egiten duzue, erreparatzen duzute, biktima bat, atzean ez, inor, bintzat erreparatzen duzue norbait dagoen edo ez. Bai? Lagiak gauza berdina, osea, taller batean, almazen batean, edo hor zaudetetan gauza berdinen bat duzue, erreparatu, ingurura begiratu. Biktima bakarra daukagu. Lagun, ondo zaude? Ja, kanpotikan sartu baino lehenago, ja jakin dezaket konorterekin dagoen edo ez. Lagun, aurrez aurre. Ez jarri albo batean, ze albo batean jartzen bali naiz. Hemen, lagun, zer gertatzen da, zer egingo du? Begiratuko dit. Bai, orduan, aurrez aurre. Lagun! Erantzunik ematen espalin badu, de primeras, ja, duda uki dezake zer, konortearekin dagoen edo ez, ezakit, baina seguraski konorteri gabe dago. Hori dela ez ikusti izan da, eta hori dela eta ez nahi zegoenez, arnazbideak ireki dizkiot, eta ondoren, arnaz hartzen duen edo ez ikusi dut, eta hemen ikusi dut, edo zein gauzagatik, berak konorteri gabe, eta arnaz hartzen duela badaki. Zein litzateke horren pausua, zer begiratuko zen diokete? Hori da, odola. Ez hankak hautsita dituen edo buruan golpea duen edo ez, hori bai, garrantzitsua da. Baina begiratu bat duguna da, erreparatu bat duguna da, hemen dikan belarretik odola bat dauka, sudoretik odola dauka, ahotik odola dauka, besoan odola bat dauka, bularrean odola begiratu. Odola da lesio guztien artean larriena. Kanpoko odol jario bat kontrolatzen espaldin badu, arnaz hartzeko kapazaten honek, arnaz egiteari utz diezaioke. Orduan, horiek kontrolatu ditugu. Nola kontrolatzen ditugu odol jarioak? Errex. Arropak hartu, ezagik, kamisa niki bat, botikina baldin badakazue, botikina dituzuen gasak eta barratu, eta horiek zuzenean, zauriaren gainean jarri. Ez duzue torniketerik eta horrelakoik egin behar. Bai, ez daga misterio handirik, baina hau egitarekin ja, bizitza bat salatu ezakezue. Ez da broma, benetan. Zuek, konorteri gabe dago pertsona bati. Gaur jarri zuen eskuaren atzekaldea. Ipurdia gora, zuen sorbaldak biktimaren gainean. Bai, komodo jarri eta hasi 30 horiek egiten. Ta bat, ta bi, ta hiru, ta lau, ta bost, ta sei, ta zazpi, ta zortzi, ta behatzi, ta hamar, ta bat, ta bi, ta lau, ta bost, ta sei, ta zazpi, ta zortzi, ta behatzi, ta hogei, ta bat, ta bi, ta lau, ta bost, ta sei, ta zazpi, ta zortzi, ta behatzi, hogeita hamar. Arnazbideak ireki, sudurra pitzatu, ondo estali zuen ahoarekin bere ahoa, eta normal putz egin. Bat, denaskatu, bi, berriz ere jarri, eroso jarri, eta orain, da bat, da bi. Babestu bat dugula, Ingurua babestu, venga, ingurua babestu. Venga, ingurua babestu. Vale, ingurua babestua dago. Laguntza eskatu, inguruko norbaiti. Lagundu! Lagundu dizu. Vale, eta zuek makurtzen zehazte, konortea duen edo ez begiratzea, venga. Estimulatu, ez? Konortea. Ez du erantzuten, ez da? Venga, laguntza eskatu berriz ere, lagundu! Arnazbideak ireki eta arnaz hartzen duen edo ez erreparatu. Venga, ba. Ez du arnazik hartzen. Zer egin behar duzu ego gai? Hori da, lehenik eta behin deitu. Ez hasi deus egiten deitu gabe. Edo zuek, edo beste edo zein izan, Vale? Hori konfirmatuta dagoela, bai, eskua jarri. Vale? Ipurdiak gora, sorbaldak bere gainean. Vale? Prest, nik jarriko dizuet ritmoa kontatu zuek, Vale? Eta gero, ez da behar. Ba, bi, teiru. Zazpi,
sortzi, eta behatzi, eta mar. Venga, arnazbideak atzera. Sudurra pintzatu eta putz egin normal. Normal, bat. Venga, bi. Eta bat, eta bi, eta hiru, eta lau, eta bost, eta sei. Sudurra pitzatu, sudurra pitzatu. Onga, venga, laguntza eskintzea. Konorka dute bere. Bai. Estimulatu hori. Ez duen hartzute. Beraz, zer egiten dugu, arnazbideak ireki eta arnazartzen duen ere begiratu. Venga, ba. Arnazartzea du. Zuntzera natorkizu. Zer erratu da? Zesan bat ez hori da, eta hobe egiten azten naiz. Garrantzitsua da ere puntu hori, badakit egiten ez? Bai, garreta da. Zergatik alda garrantzitsua hobe egin kontu dala esatea? Gehi guztia bakizuek grabatu iten direla. Batei horretan grabatuta geratuko da, zuek gutxi gora bera hobe azten dezuten momentua. Txoin dena batea, sartu egin gabe, bai? Etzazu eskua, bai? Venga, ba, bi, eta hiru, eta bat, eta bi, eta hiru, eta lau, eta bost, eta sei, zazpi, eta zortzi, eta bederatzi, eta hamar, eta bat, eta bi, hiru, eta lau, eta bost, eta sei, eta zazpi, eta zortzi, eta bederatzi, eta hamar, eta bat, eta bi, eta lau, eta bost, eta sei, eta zazpi, eta zortzi, eta bederatzi, eta hogei. Venga, zetarna sartzen, konorte gabeiztia mantentzen da, eta bapatean, eskuaren atzekaldearekin, bi omoplatoen tartean, hortxe, 5 golpetaraino eman behar dizkiozuek. Golpe lehorrak, honela, bat, bi, hiru, lau, eta 5. Ez dute zertan 5 golpe izan behar, esan nahi, zorte pixka bat egin, akaso lehenengoa eman da gero, ez dura egiten hasten dela, ikusten dezue, entzuten dezue. Akaso bigarrena eta gero, akaso nahi bigarrena eta gero. Esan nahi, 5. iristen zean deneago aldatzen espaldin badago era hori, beste teknika bat, eta askotan ikusiko zenuten teknika izango da. Atzekaldean jartzen zehazte, besoak, besametik, axilen azpitik, txilborra lokalizatzen zuen, esternoiaren, hori, apendizez, sifoidea dagoen leku horretan lokalizatzen zuen, eta erdibidean. Hortxe, eskumuturra jarri, gisa honetara. Honela ez, hau oso inkomoda da, horrela. Honela xe. Eta makurtu erazi. Hemen goian ez, erdibidean. Txilborra eta esternoi amaiera dagoen, hori puntu, erdi puntu horretan. Makurtu erazi, beste eskuarekin zirkuloa itxi, eta barrura eta gora mugimendu lehorra. Bat, bi, hiru, lau, eta 5. Aurrun dagoen emakume bati etzaio sabelekorik egiten. Baizik eta eskua bular tartean hori konpresioak egiten diren puntu horretan egiten zaizkio di, eta hortxe egingo genioke 5 golpe, eta gero sabelekoak egin ordez, torazikoak egingo genizkioke. Zergatik, fisikoki komplejua delako, sabelean egitea, puntu hori lokalizatzea. Eta, hautsuari, nola beteko lesioak egin daitezkelako. Orduan zer egiten dugu, atzetik, toratxaldean egingo genizkioke. Hori da, desberdintasun bakarra. Jarrian ere, alduzuenok, posizio hau, hartu zazue. Eske, ikusko zuena, hau, ez egin, ez egin. Zergatik kursorik, dituko hori lokalizatzen. Zerbait sartuta bat dugu hau, ez da arteatzen. Bale? Zergatik, sartuta bat dima dago, nik arteatzen bat gertatzen da, zauri txiki bat, ez? Eta ez da taponatzen hori, ondo. Enbio, olako. Zauri aloko horrezela ez da tapatzen. Kurai, garbitzu, desinfektatu, eta aire libren askoz gobeto zentratzen da.
zikintzeko arrisko baldin mao, jasa bat, espadarako bat, eta orduro, garbitu, berriro, tratezionetan, eta ikusi zaurian, ze itxura du, itxura jak horretxuta infekzio puntu bat dimoka, ondik eta oto zein du. Denborak egin handik burun horretan, txatzea pegatuta da, ez? Hartu nada, hori ikendo, ez, asko? Uretan gari, zer ertatzen da? Ikatzen zeu gehiena, kasen, gelditzen da. Uretan sartu eta pixanagatea. Beratu. Uretan bihundu, osuelokin edo dukarlakin, xore. Berdina gertatzen da eskuakin, ahoakin, artikulazioekin, danakin. Erretakoak dana nortzen da. Eskua zematan dezibitzizu behinen. Erretutaron movimentu galdu egiten da. Aparte sentitzen da. Udon larri egia. Esku, artikulazio, polizio naturalak, eta bat. Larriak ausinatzen dira. Urgentu eta bat, posible, ondo jutea, baina gomendagarria ez da. Zatek ez dakio zer dauka benetan. Nikutan ez medikuna da zareko, anek hau maten eta kiston alergia indit, bakite zer, aurren dut. Baina etxeko erremedio ez dira engarrik eta bat, posiblea oso ondo jutea, eta posiblea kontrakoreazioa gutzea. Horretxe dira. Jo, bakoitza zeitzen. Baina zu zartatek pixkatera batea krema bat egizako bini. Berez, medikoak izan dago krema. Baina orduan erretzen momentzi. Bai, Olako egin. Hori da, txobia da, baina zaurian, bestiak, banda adhesiva, olako espadarra partez, komodo edo direnean. Orokorren, eraditeke eta gara, zaurerako egizterako elektrizieak. Kable batetik, zerbait manipulatzen izela ikutzen du, segun nundi pasatzen da, unu ertera, beste kanto baten, antautziko, beste mobil bat ikutzen izela, gorputza pasau eta beste arritiratzen batzen. Zaurera eta ertera, iguruz. Zer berrotze korretak edo, desentxupea, diferentzak egin da o portako zein izpako, neurri gatu, zerbait aislanteko.